Bueno, kaixo, gaur Astigarragan gaude eta Eiderren negozioa ikustera etorri gara. Ia zer esaten digun Eiderrek. Kaixo, Eider! Kaixo, ongi etorri, Domus heziketa zentrora. Vale, familia, esker. Aurrera. Bueno, kaixo, kontaitu guzu pixka bat, zer dan Domus eta nola bururatu zitzaizun horrelako negozio bat abian jartzea? Animaliak beti izan dian ere pasioa, eta urteak neramatzan animalien munduan batez ere heziketan lan egiten, eta esan nun zergatik ez, ikusten nun zentro baten beharra, eta ausartu nintzen salto hori ematera. Domusek etxea esan nahi du, eta niretzat hau da animalien etxea, zentzurik zabalenean etxea, ez bakarrik espazio fisikoa, baizik eta segurtasuna, zaintza, ulermena daukazun toki hori. Eta komentatu, norbait honea tortzen baldin bada, zer aurkituko du hemen? Hemen behian, zentroa banatzen da bi espaziot. Eta bekoa, ikusten zuen bezala, da txakurren parke bat. Hemen txakurrak datoz, jolastera, ondo pasatzera, baino baita ere sozializatzen ikastera behar bezala, harremantzen ikastera, lasaitzen ikastera, eta jostaioa konpartitzen ikastera. Azkenen, onera datorren txakurra nik esaten dut, etxera, bueltatzen dela zoriontsu eta nekatuta. Juskatxe! Gora! Bueno, eta hemen zer dakagu? Goiko espazio honetan, daukagu, hau da, formakuntza ematen duten espazioa. Hemen jendea dator, txakurren heziketaren inguruan ikastera, katuen heziketaren inguruan ikastera, hemen jendea dator ikastera. Eta hemen atenditzen dut da espazio bat jendea atenditzeko modu pertsonalean, edozein kontsulta daukala bere txakur edo katuaren inguruan, arazoren bat baldin badauka, edo txakurkume bat etxera ekarri nahi baldin badu, edo orokorrean aholkularitza pertsonalizatu egiten dut ere bat. Kala laguntza txakurra edo terapia txakurra da, da txakur bat heziketa berezi bat jaso duna, azkenen pertsonen eta animalien arteko harremana izan daiteke ere bai terapeutikoa, eta laguntza txakurrak azkenen ekartzen ditu programa ezberdinetan onura psikologikoak, emozionalak eta fisikoak pertsonentzat. Orduan hemen Domusen terapia saio horietaz gain kalak laguntzen dit asko txakurrak ez den dalako erreferente bat lasaia eta orekatua beste txakurrentzat. Bueno, Eider, eta zer esango zenioke maskota bataka norbaiti, zer eskaini diezaiokezu? Nik esango nioke animalia benetan ulertzen dezunean, harremana aldatzen dela, erabat. Eta animatzen ditut, etortzera, lagunduko diet beraien txakurra, beraien katua benetan ulertzen, jokaera ez gain oinarrian dagoena ulertzen, eta harremana hobetzen eta beste maila batera eramaten. Animalia ondo dagoenean, plazerrutxa da beraiekin harremantzea. Orduan, etorri. Bueno, Eider, mila esker, hemen noanikalarekin, bertatxo bat ematea. Ze ondo, Eta, bai. Bueno, horrengor arte. Mila esker. Bueno, hemen gaude, Astigarragan, Ergobia plazan bost. Hau ez da ikustekoa, obrak dauzkagu oraintxe berdan eta pixka tapatua geratu naiz, baina zoragarri geratuko da eta nahi dezuen arte. Instagramean Domus heziketa daukazue eta webgunearen martxan dago, nahi dezuen arte. Agur!